Kaixenei gaur gauza nahiko guai batekin gatoz, eta da gaueko mai jokoa atera dutela Bilasartearrek, konkretuki Maren eta Enekok, eta pues, horri buruz hitz egingo dugu, proiektua zertan dan, nola jundan, eta horrelako gauzak. Orduan, kaixo biei. Kaixo. Azteko nahiko zenukete esplikatu nondik zatozen, edo zein dan zuen backgrounda pixkat jokura iristeko, zer lotzen zaituen jokuarekin, nolait? Bai, bueno, jokuan idea nahi sortu zitzaidan, aurrezkuntza ikasten nabil, bueno, ja bukatzear nago, eta gradu amaierako lana egin behar nun, eta liburutegietan eta irakurtzaletasunaren sustapenean espezializatu nahi zenez, literaturan arlotik jun nahi nun, gradu amaierako lanean, eta hor zerbait entretenigarriagoa o berritzaileagoa sartzeatik jolasak sartzea erabaki nun, eta orduan hortik pixka da mai joku bat sortzea, literatura lantzeko, eta hortik sortu da. Zuk, Eneko? Bale, bai, bueno, nik ere aurrezkuntza ikasi nun ere, eta marrazten da bizitza guzti da makit, piskatzen nire kabuz eta hoi, eta nik ere nire proiektu batzuk eta dazkat, eta Marenek komentatu zian bere ideia, eta parte hartu nahi nun, eta nire karpena iten nabil. Eta zergatik mai jokua? Literatura umeekin lantzeko, pentsatzen honitzen, jolasa jorratu nahi nun, orduan, ze jolas mota, mai jokua, nahi asko gustatzen zaizkit mai jokuak, eta hor pentsatzen jarri nintzen, aurrentzako mai jokoak egokiak dian ez, ikerketa txiki bat inune bai, mai jokoen merkatuan nola daon, ikusi nun utxune nabaria daola hain txikientzako jokoetan, gehiago euskeraz eta gehiago indik literatura lantzeko. Eta orduan, ekarpen berritzaile bat iteko, idea hona iruditu zitzaidan mai joko bat sortzea. Da 5-8 uste, ez? Bai, da aurrezkuntzako bigarren zikloa, lehen hezkuntzako lehenengo zikloa bideratuta. Bai. Eta ze ezakitze balore gaitasun edo ze gauza bilatzen du bultzatzea, irakurtzaletasuna, supongo, baina horretaz aparte zerbait bilatzen du, hainbat gauza bilatu ez du hori ez, sustatzea edo laguntzea jokoarekin? Bai, pixkat umean garapen integrala, bultzatu nahi da, landu nahi da garapen kognitibo, linguistiko eta soziala, eta horri esker pentsamendu kritiko sortzailea lantzeko enfokatuta dago batez ere. Eta horra ahozkotasuna, dramatizazioa, pixkat denetatik. Eta eukiezu horrelako, bezakit, zeren antza izan dezak, pixka bat irudikatzeko jendeak, zeren antza izan dezak, edo pixka bat nola izango litzeteke jokua? Nik uste erreferente antzekoena izan lehikela Dixit jokua, ilustrazio estilo aldetik, jokuan dinamika aldetik, azkenean amaierako helburua istorio berri bat sortzea da, eta hortarako lortu behar dira beste aurripuin tradizionalen puzle bat batzuk osatzea, puzle horien piezak lortzeko proba batzuk gainditu behar dira, asmakizunak, aukorapioak, onomatopeiak eta bar. Eta hori nik uste Dixitala antzeko. Bai, nik ere horri lotuko nire. Justo, egon nintzen atzonean nahiarekin hitz egiten, eta esan nion, nik uste Dixit bezala, baina gero, ikusi genuen bideo bat, eta esan jo, hemen daude elementu pila bat. Bai, da pixkat Dixiten esentzia berdina, baina elementu gehiago, proba gehiago sartuta, bai. Bai, Dixiten azkenen igual gehiago hizkuntza lantzen da, eta sormena eta Dixita guztien historia sortzea, honek gauza gehiago dazkan. Eta nolabaiteko, zuk ikasketetan landu ez du, ez? Jokuaren ideia bera landu ez du ikasketetan, okerrez banago?
Ez, hori nik bakarrik landu dut, Vale. Osea, nik ikasketetan landu dut literaturan arloa gehiago. Vale. Bai. Eta, osea, jokoa lantzerakoan hasieratik zenukan argi ze nolako probak izango zian, porque naturala zen, edo hori nola jonda? Bai, nahiko argi eukinun, egia literatura landu genunean minorrean, landu genuen literatura nola landu geletan, eta horratea zean umeentzako ze izan leiken entretenigarriena eta gertukoena, eta horratea zean okorapilloak, asmakizunak, onomatopeiak landu genitun, eta orduan hortik bai hartu detela minorreko ikasketetako eredu bat. Bai. Eta ari zeate mugitzen pixka, nik txintxarrin ikusi nun zuen berria, eta orduan horrengatik jakin nun zuen existentzia, baina ari zeate mugitzen pixka bat komunikabideetan eta guzti hori. Zen buz dijoa? Bai, nahiko ondo, hori komunikazio plan bat sortu da hasieratik, aldizkaritan, beste irratietan, justo gaur berriako Mantangorrian zatian atera da. Nahiko ondo, laguntza jasotzen ari dela proiektua, eta hortan oso eskertuta. Eta pixkat, eneko kitzo egiteko baitere, plana zan, zuk ulertu daukanagatik, hasieran egintzen nun horlako irudi, izango zen iruditeriaren antzeko zerbait, eta gero eneko da Ariana hori hortan sakontzen, ez? Bai, bai, hasieran nintzun adimen artifizialakin sortuzun behar, eta jokuak ere ukitzeko pixkat itxura errealago bat, eta, gizaki faktorea sartzeko horre bai, eta esan zian, parte hartu nahi nun, eta, erronkatzat hartu dut, eta horre. Komunikatzen geha beak abertzen nahi duen, beak formatu edakanik eta irudi datu dazkanik, baina, gero, sormen aukera guztia eman dit, en plan, beak esatez hau nahi dut eta detaila hau nahi ditut, baina, libre utzi dere sortzeko, eta hortan nahi bantxe. Eta esan dezu lehen, komunikazio plan oso bat zeneuka, eginda zegoela, eta nik ikusi ditut, laguntzaile eta babesle asko, hor komunikazio planaz aparte egon da beste plan, bideragarritasun plan bat, edo ezakit plan kristo, baina hor zerbait egon da, ez? Bai, kontua da, Gasteizko Izaskun Arrue Kulturguneak argitaratu zula batera izeneko deialdia, eta da deialdi bat kultur proiektuei, batez ere gazteen kultur proiektuei aurrera ateatzen eta finantzatzen laguntzeko. Eta orduan hori, aurkezten dianetatik bi proiektu aukeratzen dira bigarren fasera pasatzeko, eta bigarren fase hortan crowdfunding kanpaina bat sortzen da, eta komunikazio plana, eta bar. Orduan horregia da, crowdfundingean 1.000 euro lortzen dian momentuan, Vital Fundazioak beste 2.000 ematen ditula. Orduan hori laguntza handia da. Eta pentsatzen dut baita ere, horrelako rekonozimendu batetik abiatuta, beste modu batean iristen dara proiektua zabaltzera, ez? Porque azkenean, nola baiteko rekonozimendu, azkenean crowdfunding askotan, da pertsona baten ametsa, baina igual ez dago probatua, ez? Eta honek azkenean ematen du, golatzean jende bat esan dula, honek merezi du, saiatu gaitezen hau abiatzen, ez? Bai, beti datorrondo oinarri bat eukitzea, eta bizitzan denak dakala justifikazioa, eta justifikazio horrek ate asko zabaltzaizkizula, ez da. Orduan, nire kasuan proiektu aukeratu zen Gasteizko onena moduan, orduan hortik eta kulturgunean babesakin, aholkularitzakin, hor atzean dagoen lantalde guztiakin aurrera itea, beti da errexagoa. Bai, babes potoloa. Bai. Seguruagoa bintzat. Eta esan dezu, utxune bat sumatu zenula, ez? Eta orduan hor planteatu zenula, hor zerbait egin daiteke.
pentsatu izan duzu, edo igual ez, baina pentsatu izan duzu, horrekin jarraitzea, hau zer da, proiektu isolatu bat, edo gustatuko litzaizuke Alko balitz, eta ametsak bultzatu ditzagun. Bai, nahi jolasan mundua beti gustatu izan zait asko, eta pauso hau ematean niretzako ja pauso handi bada. Eta hemendik proiektu berriak ateako balia, guztiz irikita. Gogoa badago behintzat. Eske niri ere maijokoak asko gustatzen zaizkit, eta horregatik, niretzako hau oso guaia da, porque da, euskarazko maijoku bat, nire herriko jendeak egina, eta hori maijokoa ez. Ze izan da zailena zuretzako sorkuntza prozesuan egon balin bada zerbait, suposatzen dut baietz, baina zer izan da horrela? Igual jokoan dinamikak ondo funtzionatzea, dena ondo lotuta egotea, zala hain erresa, ez da? Horratzean lan desente dago, eta probatu behar dela, eta horrek emate ditula emaitzak. Eta hortarako saio bat inune bai, lasarteko ume batzukin, liburutegian ingenun, lasarteko da liburutegian, eta horrek bai aukera eman zian, momentuan probatu, ikusi zerrek funtzionatzen duen, zerrek ez, partida bat baino gehioin, partida bat modu batea, bestea, eta hortik gero ja aldaketak eta egiteko eta joko hobetzeko. Eske, bai, testeoa super garrantzitsua. Bai. Alde hortatik ere, hezkuntza publiko nabil eta marrazkiak eta ere gelan eta txitut, hilo behita olare daiz, azkenen jokua behaientzako da, eta behaien zioa ere garrantzitsua da. Eta ikusten duzu oso argi, umeak esate dutenen zer dan deigarria, ze ez, zerrek erakartzen ze ez, eta ikuspuntu ere aintzat hartu behar da. Azkenean behaientzako janak, Egontzan orain dela urte batzuk, euskarazko lehengo manga atera zutenean, zan manga bat ikasteko. Eta zan oso kuriosoa, porque interesatzen zian guztiak zian gurasoak. Eta lan mei ezien importa ez. Gutxi interesatzen, meion gurasoak zeuden jo ez egoa ez da gizzer. Eta, bai, klaro, hori gerta daiteke ez, azkenean, zuk egiten malin bazu joko bat, baina mei ez bazei gustatzen, pues txungo tema. Bai. Joder, hori... Eske, claro, ni negon pentsatzen testeatuko zuen lagunekin, baina, claro, esaten nun, eske, claro, lagunak. Osea, bueno, nik irakurrietenagatik, helduek ere jolastu zaketela eta guzti hori, baina, pentsatzen dut gehiago dela umen mundurako. Bai, naiz eta... Bai, helburua zen hori txikienentzako jolas bat egotea, behientzako aukerak zabaltzea, baina beti da ongi etorria edozein adiletako jendea jolastea zen. Bai. Eta, nidakat, lehen hitz egin dugu hontaz, orduan, bakitzen dan erantzuna, orduan hau da, dei bat jendeak parte hartzeko crowdfundingan, bale? Nidakat lagun bat 3 urteko umedakana. Claro, da 5 urterako. Orduan, pertsona horrek zer egin behar du. Crowdfundingan parte hartu eta 2 urtez gorde jokoa? Edo itxoen. Hombre, hoi, umeekin dala egiten deula, eta odanok eukitu anaizarra gazteoa, parte hartze igual ez da hainbestekoa izango, baina beti erreferente eukiko du hor, eta gurasok ere parte hartuko dute, lagunek eta ongi etorri izango da. Bai, eta egia jolasa kooperatiboa denez, adin desberdinetako umeak jolasten dian momentun, batak besteari laguntzen diola nabaritzen dela, eta hori testatu genunean ere asko nabaritu zen. Oraindik irakurtzeko ahalmena edo gaitasuna garatuta ezakatenak, besteen laguntzakin asko hobeto jardute zuten, eta bai. Osea, ez nuen horretan pentsatu, baino testu asko irakurtzailetasuna sustatzeko balin bat testu edukiko du. Bai, badaka. Eta, osea, zer egiten du, ez nago la kuestionatzen nago, zer egiten du irakurtzailetasuna, zer dauka irakurtzailetasuna sustatzeko? Osea, esan nahi dut. Bai, nik uste modua, literatura lantzeko modua dela irakurtzailetasuna sustatzen duena. Azkenean, orain arte
edo gehienetan literatura lantzen dela modu oso akademikotik eta bakarri bilatzen dela ikasleek literatura, irakurtzeko ohiturak hartzea eta punto. Eta horrek guztiz kontrakoa lortzen dula, irakurtzaletasunakiko harreman... Derrigortasuna, ez? Derrigortasunaren... Bai, orduan, modu ludiko batean gerturatze ditugu umeak literaturara, igual irakurtzeko nahia, irakurketak indakaten harremana beste modu batekoa izangoa. Ez interesgarria, egia esan. Ez interesgarria. Eta gustatzen zait galdera bat egitea, agian pixkat lekuz kanpo hartuko zaituzte sentitzen dut. Baina gustatzen zait beti egitea. Ze motatako bestelako gauzak, ez derrigortzuek eginak, baina ze motatako gauzak gustatuko litzaizueke egotea euskaraz kasu honetan normalean galdetzet internetekin, zuek agian ezakit internetekin ze gertutasun daukazuen, agian mai jokuetan. Zenolako gauza gustatuko litzaizueke egotea gaur egun ez daudenak? Eske gustatzen zait pixka bat amestea, ez? Etorkizun posible bat, zeinean gauza guaiak egon daitezke. Nik egia esan, ni beste generazio bateko naiz, baina nik marrazki bizidunak eta hori dana euskeraz bizi izan ditut, eta baina gaur egun bai ikusten dut badagoela hor handikap handi bat, kompetentzia handia daudela eta hori dana, eta galtzen nahi dela gedozta gehiago, nik ikusten nire jo bekita dana, ez dakatela aukera hoi, gezu esan zuna mangan asuntoan, eta hori dana, gaur egun plataformatan aukera oso gutxi daude euskeraz, eta horregaten ikusten adioz, Señor Los Anillosen seria eta zuten Amazonen, eta euskerazko bertxio dakate, eta netzat izan zen, zerbait, nun espero, panada, eta olako aukera edukitzea, eta esatzen manga bat, komikiak, nik hori dana gaur egun euskeraz ez dut ikusten. Eta Dixit eta hodana joku hauek ez dakat hizkuntza, nola kartak eta irudiak dian daula guk euskera sustatzeko erabiltzen du, nik da itxoztuekin jolaztu izan naiz. Orduan, irudia, hitza ez dakan joku bat eta edozer gauza ez, aldezulazuk baliatu zure hizkuntzara, baina gero mota ez daudela aukera asko. Nik horrez gain jokoan entretenimenduan arlotik jarraitzeatik, igual iesgelak eta umeentzako sortzea daudela, bakit elkarten bat daula, crowdfundinga atera dute ere bai toki kultura elkartea, uste dela, eta horiek ere planteatzen dutela iesgelak eta sortzea euskeraz, eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait, eta igual ikasgeletara eta eramatea dauden iesgelak, txikientzako. Ez interesgarria hori, egia esan gutxi pentsatu nuen horretan. Ez dakit ez otean egon baten bat, inkluso gure herrian, agian elebiduna, baina bai oso interesgarria hori, esploratzea, egia esan. Bai. Ez zitzen okurritu. Ez que, ni justo, nator zaletasunen, horrelako zaletasunen espaziotik, baina, claro, urte batzuk dazka, ja. Eta, nik kontrolatzen dut asko ikusi eta adibidez, mai jokoak atera dituztela, rol jokoak, tarot, kartak atera zituztela euskeraz, ari diala gauza asko ateratzen, baina negia da gehienak, nik kontrolatzen ditudan gehienak diala helduentzako, que oso ondo dago, baina bai. Ze ondo, vale. Hau da, itxulapikoan daukazuen proiektua, bilatzen dezuela, optimoa 8.000 euro lortzea. Eta zoazte 1.500 eta faltaia 18 egun momentu honetan bertan. Vale. Eta dauzkazue ordainsari ezberdinak. Nahi ezue horri buruz hitz egin pixka bat? O kontatu... Bai, hori dirua biltzeko momentuan, jendeak ekarpenak egiteko momentuan, lehenengo aukera zen jokua sari horietako batean sartzea, baina igual lagundu nahi duen beste norbaitentzat eta hainbesteko kopurua jarri nahi ez dunantzat,
ekarpen txikiagoak egiteko aukerak sartzea, adibidez 10 eurokoak ilustrazio nagusian postala lortzea dago, pixkat gehiagokin postala eta tote baja, gero ja jokua sartzen da, jokuakin batea horri markatzaileak, pixkat gehiago jarrita sormen kuadernoa jokuan bukaerako ipuin horiek idatzi ahal izateko, eta gero ja ekarpen handiago baten aukera jarri izan, ikastetxeengan, liburutegietan eta abarretan pentsatuta. Eginda zerbait, egindezue zerbait, hori ez, leku kolektiboetan bultzatzeko, adibidez, komunikazio kanpainaren barruan dago, ez dakite, jutea liburutegietara edo liburutegi idaztea, eta esatea aurre egiten edo lako zerbait? Bai, ikastetxeei eta liburutegi batzuei eta idatzi zaie, liburu denda batzuei bai. Oraindik ez dago komunikazio plan guztia sendotuta eta oraindik hortan gabiltza pixkat hemendik eta handik lankidetzak finkatzen. Orduan, badaude gauza batzuk hor airean daudenak oraindik ezin dianak esan, baina oraindik hortan bai, prozesuan dagoela, ez da hor guztiz zehaztuta dena. Vale. Daukazuen, egun hauetan dauzkazuen elkarrizketa agerraldi eta abarrekin lortzen duzuen minimo eta optimoa, baina minimotik hasi behar da, ez? Porque, crowdfundingak suposatzen daia jende guztiak ezagutzen dula, baina normalean pentsatzen dut itxulapiko ere berdina izango dela, helburu bat lortu behar da, eta behin helburu hori lortutaia proiektua abiatzen da, eta baina proiektura, ez bada helburu minimora iristen, diroa itzultzen zaie, ez dute dirua sartzen, hobetu zen da, porque kobratzen da gero, ez, normalean. Hoi da, bai, gero aurrera teatzen bada, kobratzen da, oaingoz ez da ezer kobratzen, bertan bera geldituko balitz, ez da ezer gertatzen, dirua horre ditzen da bakoitzen eta Horia. Así que hori, animatu parte hartzera eta babesa ematera. Jarraitzeko zuen proiektua sare sozialetan? Abildua gaueko mai jokoa Instagramen, eta bestela webgunea ere bisitatu daiteke, gaueko maijokoa.eus, eta horietan. Eta zen motatako edukia sortzen dezue hor? Hor egin dezue? Gehien bada prozesua jarraitzeko. Bai, ikusteko pixkat okitun fase desberdinak eta azalpenak ere daude. Gero ilustrazioak eta definitiboak lortzen guazen inean ezagutarazte ditugu. Babesten diguten edo elkarrezketak egin dizkigutenen aipamena ere igotzen da. Pixka denetatik. Vale. Eskerrik asko. Eskerrik asko elkarrezketa honengatik. Munduko zorte honena, eta ateratzen dan aurrera. A ver. Seguro da. Espero deo. Venga, ondo izan. Eskerrik asko. Aio.